Etxean eta eskolan txikitatik gauza zenbatzen ikasi duzue, ezta? Hasiera batean urteak. Urte bat, 2 urte, 3 urte. Gero jostailuak, lagunak, egunak, denetarik, ezta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, eta gero eta zenbaki handiagoak ikasi dituzue, ezta? Ze zenbaki da hau? 6, 3, 2, 7. Ziur denok badakizuela irakurtzen zenbaki hori, ezta? Bai, oso ondo. 6.327. Baina horre guztiak zer esan nahi du? Ziur matematikan ikasi duzuela zein den zenbaki hori osatzen duten 4 digituen esanahia edo balioa, ezta? 7 unitate, 2 hamarreko, 3 ehuneko eta 6 milako. Hau da, digitu bakoitzaren balioa zenbakiaren adierazpenean okupatzen duen posizioaren araberakoa da. Batekoak edo unitateak, hamarrekoak, ehunekoak, milakoak. Hau da, zenbaki honen balioa honela kalkulatzen da. 7 bider 1, gehi 2 bider 10, gehi 3 bider 100, gehi 6 bider 1000. Eta kontuan izan da hamarreko bat 10 bateko direla, eta ehuneko bat 10 hamarreko eta milako bat 10 ehuneko, honelaxe adieraz dezakegu zenbaki hori. 7 bider 1, gehi 2 bider 10, gehi 3 bider 10 bider 10, gehi 6 bider 10 bider 10 bider 10. Ados? Zenbatzeko modu horri sistema hamartarra deritzo. 10 zenbakian oinarritzen delako. Eta sistema horretan zenbaki baten digitu bakoitzak 0 eta 9 arteko balio bat har dezake. 10 balio desberdin alegia. Ikusi berri dugun zenbakian digituek 6, 3, 2 eta 7 balioak hartu dituzte. Eta ziur, jadanik susmoa hartu duzuela zenbatzeko sistema hori ez dela zertan bakarra izan, ezta? Izan ere, matematikariek zenbatzeko beste sistema batzuk asmatu dituzte, beste zenbaki batzuetan oinarrituak. Ziur eskolan beste zenbaketa sistema batzuk ikasiko dituzuela, eta ikusiko duzue ze dibertigarria den zenbakiekin jolastea. Orain, sistema horietako bat aztertuko dugu. Gaur egun oso garrantzitsua delako. Sistema bitarra. Sistema hori 2 zenbakian oinarritzen da eta ondorioz digitu bakoitzak 2 balio soilik har ditzake. 0 edo 1. Digitu bitarrari bit esaten zaio. Eta zergatik da hain garrantzitsua gaur egun sistema bitarra? Hain zuzen ere, sistema bitarra delako konputagailuek edo ordenagailuek erabiltzen duten kodeketa sistema. Haietan gordetzen den informazio guztia adierazteko. Arrazoia da oso erraza dela etengailu baten bidez bit bat adieraztea, piztuta 1 edo itzalita 0. Eta ordenagailuak fabrikatzeko erabiltzen diren osagaiek, transistoreak gaur egun oraindik, etengailuen funtzionamenduaren parekoa dute. 2 egoera desberdin dituzte, 1 edo 0 gisa adieraz daitezkeenak. Bitarrez adierazitako zenbaki batean, digitu bitar bakoitzak adierazten duen balioa zenbakian okupatzen duen posizioaren araberakoa da, sistema hamartarrean bezalaxe, baina diferentzia txiki batekin. Sistema bitarra 2 zenbakian oinarritzen denez, posizio jakin baten balioa kalkulatzeko 2 zenbakia da hainbat aldiz biderkatu behar dena. Gogoratu lehengo adibidea. 7 bateko edo unitate, 7 bider 1 eskuineko posizioan.
bi hamarreko, bi bider hamar, posizio bat ezkerretara. 300eko, 3 bider hamar, bi posizio ezkerretara. Eta 6.000ko, 6 bider hamar, 3 posizio ezkerretara. Azter dezagun orain, zenbaki bitar bat, hau adibidez. 1-0. Ze zenbaki da hau? 1101? Ez horixe. Zenbaki bitarra delako, ez hamartarra. Hortaz, zein da bere balioa? Esan dugun bezala, digitu bakoitzaren balioa okupatzen duen posizioaren araberakoa da, bi izanik oinarria. Hortaz, zenbaki bitar baten eskuineko posizioari bat balioa dagokio, bider bat. Horren ezkerrean dagoen posizioari bi balioa, bider bi. Horren ezkerrean dagoenari lau balioa dagokio, bider bi. Hurrengoari 8 balioa, bider bi. Eta horrela jarraitu beharko genuke. Posizio bat gehiago ezkerretara mugituz gero, beste behin bider bi eginez. Hala, 1-0 zenbakiaren balioa hauxe da. Eskuineko posizioan, 1-1. Horren ezkerreko posizioan, 0 bider bi. Horren ezkerretara, 1 bider bi. Eta azkenik, ezkerretara, 1 bider bi. Beraz, hauxe da zenbaki bitar horren balio hamartarra. 1 bider bat, gehi 0 bider bi, gehi 1 bider bi, gehi 1 bider bi, berdin, 1 gehi 0, gehi lau, gehi 8, berdin, 13 zenbakia hamartarrez. Ikus dezagun, ipuin bat sistema bitarrarekin pixka bat jolasteko eta ikasteko nola kontatzen den bitarrez. Maritxu bere etxean dago eta postaria iritsi da. Ikus dezagun zer gertatu den haien artean. Egunon! Egunon! Zure lore hauek atzotik aldatu egin dira. Ziur nago, hau atzo gorria zela, eta gaur urdina da. Baizera, lore berdinak dira, soilik haserratu egiten direla. Benetan, loreak haserretzen dira. Lore hauek bai, magikoak dira noski. Eurinekoa egiten ez baldin badu, haserratu egiten dira. Nik egunero ureztatzen ditut. Baina entza ez da nahikoa beraientzat, euria da behar dute. Larrosak gorriak dira. Baina, haserratzen direnean kolorez aldatu eta urdin bihurtzen dira. Zenbat egun pasa diren euririk egin gabek adierazten dute. Loreek hitz egiten dizute? Baizera, kolorez aldatu besterik ez dute egiten. Eta orduan nola dakizu zenbat denbora daraman euririk egin gabe? Beno, hasieran, 3 egun euririk egin gabe pasa ostean denek kolore aldatzen zuten. Baina pixkanaka sistema hobetzen juntziren eta gaur egun zenbat egun zehazki pasa diren adierazteko gai dira. Baina bi baino ez dira urdinak eta aste osoan ez du euririk egin? Bai, kodeketa bitarra. Lore gorriek zerokoak adierazten dituzte eta urdinek batekoak. Bitarra, lore bakoitzak biren berredura bat adierazten du. Lehenengoak, eskuinekoak, ez da biderkatzen eta batek balio du. Hurrengoak, 2. Hirugarrenak, 2 bider bi. Eta laugarrenak, 2 bider bi, 8. Eta horrela. Begira, kasu honetan, 5 egun direla adierazten dute. Daukegu, gorri, urdin. Hau da, 1 bider bat, 0 bider bi, 0, 2 bider bi, bider bat, lau. Eta 0 bider bi, 0. Orduan, 1 gehi 0, gehi lau, gehi 0, 5 egun. Eta zergatik erabiltzen dute kode bitarra? Hasieran saiatu ziren petaloen bidez adierazten, baino oso nahasgarria zen. Eta erabaki zuten kolore bakarra erabili behar zutela adierazteko. Eta kode bitarra oso simplea denez, ondo doakie. Ez dira oso azkarrak lore horiek, zuk uste duzu bestela haserratu egingo ziela euririk egingo ez balu. Eta nola lan egiten dute elkarrekin? Haientzat, bitarrez kontatzea oso erreza da. Hasieran euria egiten duen egunean, denak gorri jartzen dira, pozik daude.
asko gustatzen zaizkit egun horiek. Kontagailua zerora jartzea bezala da, 0000. Hortik aurrera, egunero goizean esnatzen direnean, egun horretan edukiko duten kolorea erabakitzen dute. Aurreko egunean euririk egin ez badu, kolorea aldatzen dute. Kontagailua handitzen dute. Egun baten ostean, lehenengo loreak kolorea aldatzen du. Eta horrela edukiko dugu gorri, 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 urdin. Bat. Bi egunen ostean, gorri, gorri, urdin, gorri izango dugu. Bi adierazten. Azken finean, lehenengo loreak kolorea aldatu du urdinetik gorrira. Eta aldaketa horren ostean, bigarrengoak aldatu du kolorea, gorritik urdinera. Hirugarren egunean, eskuineko kolorea berriro aldatu da, gorritik urdinera. Orduan, alboko hau bebai aldatu behar da kolorez? Ez, hamartarrez zenbatzen dugunean bezalakoa da. Bakarrikan aldatza kolorez batetik 0ra aldatu behar denean. Guk hamartarrez egiten dugunean, hasten gara 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, eta 9 eta gero, 10era pasatzeko, 9 0 bihurtzen da eta hurrengo digitoa aldatu iten da, inkrementatu iten da, bitarrean berdina da. Orduan, batetik 0ra aldatzen dugunean, hurrengo digitoa ere aldatuko da. Laugarren eguna eta gero, lehenengo loreak kolorea aldatu du, urdinetik gorrira. Beraz, haserrea hurrengo loreari pasa dio. Hau ere, urdinetik gorrira aldatu denez, hirugarren loreari pasatzen dio haserrea, gorritik urdinera aldatuz. Horrela, 4 zenbaki adierazten dugu, 4 egun euririk egin gabe. 5 egun ostean, eskuineko lorea berriro kolorez aldatu da, eta horrela 5 zenbaki adierazten dute, gorri urdin, gorri urdin. Eta eskubiko lore honek nola daki noiz aldau kolorez? Hori da guztiaren erruduna. Egunero aldatzen du kolorez aurreko egunean euririk egin ez badu. Urdinetik gorrira edo gorritik urdinera. Orduan bihar gorri urdin urdin gorri egongo da? Ematen du baietz, baino benetan espero dezagun euria egin dezala. Eta orain amaitzeko, sistema bitarrari buruz asko ikasi duzuenaz, txiste bat. Munduan badaude 10 pertsona mota, sistema bitarra ulertzen dutenak eta ulertzen ez dutenak. Ondo izan eta disfrutatu matematikarekin eta zenbakiekin.